Ezkurdietxea, Erlezaintzako museoa. Eltxo herrian dago, Nafarroako Ultzaman. Isabel Talleriak bertan dauzka erakusketa, bizilekua, estiola eta laborategia. Laborategian ikertzen ditu estiak, bereak eta beste erlezainenak. Albaitari ere bai baita, Telleria. Erleen munduko materialak biltzen, etxeko estia azokaz azoka saltzen zebilela hasi zen. Eta oharkabean, museo bat irekitzeko aina osatu zuen. Ezkurdiko eskilaretan, ikusgai daude antzinako argazki zaharrak. Liburuetatik eta aldizkarietatik atereak, edo Isabeli ezagunek lagatakoak. Erlezaintzako tresna zaharren erakusketak, etnografiazko altxor bihurtu du etxearen sabaia. Eren egun arte gure mendietan eta etxe inguruetan aurki zitezken erlauntz zaharrak hemen ezagutu ditzakegu. Zumitzez eta buztinez egindako ehutzeak, zuaitz zaharren enborrez egindako kofoinak, kaxa formako erlauntzak, biribilak, zutikakoak, etzanak. Erleari eztiak kendu dio milaka urtez gizakiak, baina eskua ere bai. Erremediotarako, kandelak egiteko, edo hildakoen oroimenezko sua argizarizko bildumenetan pizteko. Isabel Telleria izan daiteke Euskal Herriko erlezainen talaiari eta Eltxoko Ezkurdi erlezaintzaren behatoki. Argiarako, Pello Zubiria.